Azken batean, zer da bakea eraikitzea herri batean, eta gure herrian bakea eraikitzea. Bakeak behar du noski indarkeriak behin betirako desagertzea, mota guztietako indarkeriak, baina horretaz aparte behar du ikuspegi etiko eta politiko batetik konpromiso erabatekoa giza eskubideekin, eta baita iraganari begirada kritikoa egitea. Berrikuspen kritikoa egin behar dugulako, lehendik izan ditugun jarrera batzuk onartezina direla onartuz, eta etorkizunean gutxieneko elkarbizitza bat konpartitu nahi baldin badugu desberdin pentsatzen dugunon artean, ezinbestekoa dela bat giza eskubideen babes osoa, giza eskubideak absoluto etiko bezala hartzea, edozein egoeretan giza eskubide horiek babestuko ditugula konpromisoa hartzea, eta baita ere egitea kritika, autokritika bat iraganean izan ditugun jarrera ez demokratikoen aurrean. Bakarrik bermatu dezakegu etorkizunera begira indarkeria gehiagorik egongo ez dela, norberak, gutariko bakoitzak konpromisoa hartzen badugu hori ez dugula egingo. Ez beti bestei eskatuz. Bakea eraikitzearen gakoa da norberak zer egin dezaken galdetzea, eta horren arabera jokatzea. Eta ez beti bestei eskatzea. Zer egin dezaket bakerako? Hori da bakerako giltza, bakegiltza. Eta hori da Aralarrek egiten duen eskaintza.